Kaixo egunon, gaurko bideoan afinitatearen oinarri teorikoak azalduko ditugu, eta hau ulertzeko ariketa bat egingo dugu. Lehenik, afinitatea zer den hitzez azalduko dizuegu, eta ondoren ariketa erraz batekin. Afinitatea eraldaketa geometriko plano bat da, eta bertan erlazionatutako edo eraldatutako puntuei afinak deitzen zaie. Afinitatea homologia kasu bat da eta homologia zentroa, o infinituan kokatuta dagoenean erabiltzen da. Puntu batean afina nola adierazi dezakegun jakiteko ariketa hau egingo dugu. Ardatza ematen digutenez homotesiaren bi arrazoiak erabiliko ditugu. Lehenengo arrazoiak puntu bat eta bere afina lerrokatuak daudela dio, eta bigarrena berriz afinitate ardatzean dauden puntuak bikoitzak direla dio. Lehenengo A eta B puntuak zuzen batean elkartuko ditugu, eta R deituko dugu. Ondoren ikusiko dugu R lerroa E ardatzarekin elkartzen dela. Hori puntu bikoitza izango da. Bat prima puntua. Bat prima puntu bikoitza eta A prima lerro zuzen batean elkartzen ditugu. R prima izendatuko dugu. Lehenengo arauak dioen bezala lerro horretan B prima egongo delako. Aldi berean A eta A prima puntuak elkartuko ditugu. Norabide hori erabiliko dugu B prima aurkitzeko. Homologia zentroa infinituan egonda, norabideak paraleloak izango direlako. Hau da, infinitura bideratuak eta N izenarekin izendatuko dugu. Azkenik, N norabidea hartuko dugu eta B puntutik lerro bat pasako dugu. Lerro hori A prima eta bat prima lerroa elkartzen diren lekuan B prima egongo da.